Gugea Kamikaz kolektiboko kideek, Amankai Gaztainaga eta Erika Olaizola. Falta da Miren Gaztainaga, baina proiektu honetan bilo gaude eta historio honek bada laburmetrai bat, deitza Crack. Kasu honetan bilok idatzi deu, sortu deu, bilogea aktore eta bilogea zuzendar. Eta atzenien da, doluen dauden bi emakume, bakoitza bere etxien, eta katu batek kontaktuen jartzeitu bi emakume hauek. Piskat, gainetik esan da hori da. Eta azkenin oso importanti izan da guretzat viaje hau, ze karo, atzeren grabaketan gaude, baina grabaketa horretik dago beste etapa asko. Eta harrapazigulako momentu pertsonal baten, non bilok dolu baten geunden, eta horri zentzen, oin da momentue gure bihotza eta gure esperientzia jartzeko bi emakume hauei. Halako egitasmoak oso onak dira beti herrientzako. Eta kasu honetan, hori izango da bultzada handi bat gure euskararako. Eta, da modu bat suspertzeko eta bultzatzeko. Gu diru laguntza honi eskerrin dugu laburmetrai hau. Eta kulturgilealtzat diru laguntzak aidea bihurtzen zerbait beharrezko bezala, ze bestela ez dakazu moduik gauza asko iteko eta gorpuzteko, ez? Diru laguntzakin sortze zaigu horrelako kontraesan batzutan, ze egia da bihurtzei ala olako lehiak bezala, ez, kulturgilean artean, ze gure artean bestela da zene jaso diru laguntza hori, diru laguntza jasotzezunak igual proiektu hori ez du gauzatzen, eta realmente beharko genukena da kultur politika bat diru gehiago sartzeuna kulturara.